ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Atzaldeon, eta ongi etorri naiz irratean eta naiz irratearen eskutik egiten dugun Gamerauntzia irratsaiora. Bideojokoen munduko gaurkotasuna lantzen dugu hemen, bai hemengoa eta bai nazioartekoa. Aste honetan, Twitchen, asteazkenean gabe emititzen, aurrekoan esan gingan bezala, ostegunetan izan beharrian, eta alatabe, datorren astean, martitzenean, asteartean, gabeko 9:00 izango duzue naiz irratean zuzenean. Hau da, denboraldi honetako, sasoi honetako azkenengo atala, bai? Eta, bueno, ikusiko dugu zer ekarri dozkuen azkenengo bi aste hauek, gauzak gertatu dira. Askotan esaten dugu udan oso geldi egoten dela, baina izango ditugu albisteak eta gainera izango dugu eztabaidatxo bat. Gaur nerekin hemen, nola ez, Aritz Odriozola, Landerun Zueta, eta baita gaur, Txus Ordorika, haupa, motiak. Eso. Arratsaldeon. Bueno, Txus da software ingenieria, ezta? Eta gainera oso bideojoko zalea, retroan aditua, eta gaur egungo hildoak ere jarraitzen dituena. Orduan, komunitatean be, Gamerauntzean aspalditi dabil, aurreko podcastetan be parte hartutakoa da, así que gurekin izango dugu eta gai batean bereziki aportazio itzela egingo dozku. Ezta? Bai, eskerrik asko, zelako sarrera. Bueno, azkenean, gaur izango dugun eztabaidatxoa honetik, bai? Izango da, kontsolak ala ordenagailuak, bai, PC Master Race, ero konsolen garaipena daukagun parian, orduan, bueno, ikusiko dugu, bai, hori lehengo albisteak kontatuko ditugu, orduan ez dakit nahi baldin badozue, zuzenian pasatzen ga? Bai, eurran, etxik, kontu asko dago eta gaur. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Ba hori, ez da, tamien komentan moduen, udie igual apurbete geldotxu da bideojokoen munduen, baina ekainen topera gabiz, eirurik ez dugu bizi zen aurten, baina bai aurkezpenak ez, apurretanetarik batzuk faien dabe, baina eukidoguz. Lehenengo eta baina eukigen dune izen da Summer Game Fest, hau dala, Geoff Keighley, Mr. Toriton aurkezpen, sagune ez, azken urtetan geroetan jergizago hartzen junda, baina eta aurtengoa igual izan da oinarteko handizena, zen nahiko erritmona markeban egiz izan, eta iragarpen nahiko potentiek egon ziren bertan. Eta, bueno, 2 orduko iraupen auki ban, orduen eskadabilko hemen joku danak azaltzen ez, bertan egon ziren joku danari buruz berbetan, baina, bueno, apurbete harinek erinke, zerrendatxo paseko dugu. Detailetarako bestela badauke, Gamerauntziko blogean daukezue albistea ikusteko xehetasun guztiekin. Eta trailerrak ere bai, ikusten abituzu. Hori da. Ba, bueno, hasiko gara albiste garrantzitsuena gaz igual, ez da? Ze PlayStation egon zan bertan, Summer Game Festen, joku barri betera ikusten. Aurreko egunetan State of Play batean ban, baina lan dabe garrantzitsu bet gordeta aukideu, ez da? The Last of Us part 1, lehenengo atalan remake egingo dabe. Eta, bueno, bigarren jokuen atal grafikoa mantendute, ez? Orduen ikusko gugune da PlayStation 3-en eta gero 4-en remasterragaz batera egon zan joku hori, baina remake moduen enge. PlayStation 5-erako kaleratuko dabe, iraiak 2-en, baina PC-ko bertxinioa baiestatu dabe hasikera batetik, lehenengo biderra Sony-kolako goza batetzen dabena. Eta egiz izan nahiko itxurona deko, jokalaritzen aldetik, batez be, The Last of Usen salien aldetik apurbete horre aserri egonda aztaz, esan duten moduen PlayStation 3-en agertaratu zen, gero remasterra egonda, oin barriro remake ez, eta igual The Last of Us olako saga berezi beti zen da, ez da merezi, ez, olako jolasatan ibiltzi horre da atxera. Igual betikoak, Call of Duty batek, bai, etxu harritzen ez, olako zazerrik guztiek, baina beste kutsu batekon saga honetan, bai. Ez dakit ikusi baduzu intrailerraz, egizan itxura oso nadeko. Ez beira, ez demora izan ikusteko. Ni bestot ikusi, baina daukat gogua. Last of Us benetan, dara, beti izan dan esklusibotako bat,
merezi da bena, ez? Alkilatzea, ero hartzea, ero denbora baterako erostia Play bat. Bane, kriston decepzio hartu neban. Bai. Bai, sekulakoa. Baina esan nozu trailerrakin edo jokuakin. Joku egaz. Bai, Bai. Hori oso pertsonala, ez? Bai, guztiz. PlayStation 3 erosi, jolas horretarako, zurrago eta gustatu bez. Gustuak. Bai. Nire pixat ikusten, jolastu ez, baina gameplay pixat ikusten jarran ditzen da ez nindun hainbeste erakarrik, igual denbora gehiago bertzun erakartzeko, baina ez, hau da, jendea daukan bezalako altare hortan jarrita izateko, nik ez nitun erakarri. Baina, bueno, esaten deguna, ez, gustua dia, onartzen dut jolas ona izango dela, holako fama produkzio baloreak zerbait ondo egingo du. Baina, bueno, gustuak askotan zuriz dizu, dilineiten. Bertxio zer inosun, batez be gaur egun, igual jokagarritasun aldetik, ez tegu harritzen inundik gira, bez? Eta historize ondo dago, ez? Eta batez be pertsonaien aldetik, baina ez da beste munduko ezer. Alan dabe, hori nik uste remake egaz, apurbete ikututxuk bada bizen hobetzen, ez? Jatorrizko joku, ikusen nahiko politzalda lorten. Eta bueno, horretaz gain, multijokalariz barriro aipatu dabe, Naughty Dogekoak, ze Last of Us birako olako multijokalari nahiko berezitxuet atara bierbien joku gaz batera, hori azkenien atzeratzen junda, baina esan dabe, oinoko horretan lanin dauzela. Alan dabe, eta be zer erakutsi iruditxu bet bakarrik, orduen oinoko luzerako deko gule imagina dugu. Eta bueno, beste joku gazarraitxute, Street Fighter 6 ikusi dugu barriro, ja hainbat trailer ikusi dugu segunotan, eta kasu honetan Gail erakutsi bien, ez? Gail mitikoa, bere trailer txue. Eta bueno, 2023ako prestetan dabiz Capcomekoak, PlayStation 5, PlayStation 4, Xboxerako barriro itxuliko dela, ez? Street Fighter posteke utzein hostien, eta PC-erako bebai. Horren hostien, Call of Duty Modern Warfare 2 ikusi gendun barriro, niri harritxu izten nekoa, oza, ja Call of Duty-zek albo hartute ikotaz, baina telerra ikusitze gogonaiko txu moztezan, barriro jolasteko. Kanera lehenengo... Modern Warfare batan remake atera zutenean, grafikoki kanpaina bentsat oso ondo zegon, ikusi nunatik. Eta nahiko, kanpaina betikoa izaten zeitzen du, ez? Tiroak, Amerikarrak onak, Rusiarrak txarrak, eta betiko palomiten, osea, baino oso pelikuleroa zen. Bestetan baino kanpaina bastante hobeagoa, eta Londresen eiten zian estena batzu bentsat ikusten dituzu, eta, ostia, ez duzu, hemen potentea da, eta hemen diru asko dago inbertituta, kasi pelikula bateko produzio... Hori da, badakizu zertara soa zen Call of Duty bategaz, ez da, hori ondo itzen bada ben, bentxete asteburu baterako merezi du, besterik, esteko tiro egizabrik. Baina, bueno, hau atrako dabe ize kontsolatanetako, Switch kendute, PlayStation 5, Lau, Xbox Series, Xbox One, PC, urriako 28 honetan, orduen oso gitzi falte da. Eta, bueno, jarraitzen gogo bideokuk, bestela luzetu goiaku. Rutin deitzen dan beldurrezko joku bet erakutsi bien. Kasu kurioso da, oina 10 urte iragarri bien joku hau, eta ordutik onak aldut egon da, daulako bihurrezko retro estetika, irudimentsioetan da grafiko potentiegaz, baina robotak eta ordenagailuen asuntoa eta oso retroa, eta oso itxuna ona dekola esan behar da, nahiko kitxira gutxi bien arren, orduen hau jarraitzeko moduko da. Gero, oin gitxi komente da bigaren beste joku, eta Cupheaden DLC barriro erakutsi bien, kriston itxuri dekola. Antza denez, kasu honetan irla bakar bat egongo da jokuen, oza, joku originalak 3 irla ukitzen bazen uste dut, eta hau laugarrena izango zen. Baina lan dabe, sartutxien denpori gaitxik eta lanagaitxik, beste irla danak batera baino handizago izango da lazaten dabe. Eta ikusten da, grafikoki eta pasada bada, gozada bada, eta gogo asko honetara jolasteko. Ze kainako 30 estenetan da, ja, eta horize, kontsola danatarako eta PC-erako, Switch-erako bai barne, orduen Cuphead originala guzti badatxuen, ez galdu hau, ze merezi dugu. Urrengoa jarraitzute, ja askotan ikusi dugun joku bet da, eta kaleratu da, ja, baina alan dabe merezi berbeti ez, oinartien eskendun jakitzen argitaratze datarik, eta jatxak kaleratu da bez. Nina dortokan joku barri zera, Shredder's Revenge, dala hori ez da, beat'em up oso klasiko bat, nila ebina zapuro jolasten, Xboxin pasien dau, eta nik uste tolan jolasteko merezi da bela.
Eta hori ez, betikoa, borrokak eta borrokak, 6 jokalari batera aldire ibili, orduen, arratsalde baterako badan merezi dugu hartzi, eta batez be, Konamin joku klasikoak guztetan badatxu zen, ezta? Kuriosidades, 6 pertsonakin, osea, 6 pertsonaia diez, lau dordoka izango die, gero Splinter, April bai, Vale. eta trailer honetan, azkenengo trailerrien, Casey Jones bai erakutsi bien, betiko hau maskara dun tipoa, jutezena, Bai. Orduen, zein artien, nahiko kaotikoa da, jolastia. Ondo dauz, hori deko, online nahiko ondo jarretxe deko, orduen... Potentea, online oso potentea. Arretxu izte, Bai, ze ondo da bilen onlinea. Hori adibidez, pantalla baten, munduko mapan aldozu ere ikusi ze partida dauzen, pantalla bakotxien zenbat da bizen jolasten, zenbateko aurrerapena daroien, uneko baten jarritxu. Pasada pantaien, uneko 50 adibidez. Eta horren oso ondo da edozen momentu den sartzeko, partida batzuk bota eta listo. Ni lagunigaz jokak dut eta guztiz gomendagarria, barreak, kristonak. Hori da. Kasu honetan bebai hori, da espero duzun, ez da beat'em up simple bat, baina eske oso ondo egiten dut dana eta merezi dugu. Eta, bukatzeko lan jokurik esan gure eratxunekaz, Summer Game Festekoak, One Piece Odyssey, oin aste batzuk aurkeztu bien bebai joku hau, eta izango da JRPG bat, Ichiro dan mangan kiroltutez, lasto txapelan tripulazio osogaz eta hori dana. Eta, PlayStation 5, Lau, Xbox Series, Xbox One eta PC-erako oinoko zehaztu gabe dauen data baten. Nahiko itxuro da desentieko, One Piece-en joku bat izateko, oin hartien bat desentio gongo zan, baina ez dago nola nahi patxiko ezer. Orduen ia behitxeta hau badan, horren manga ezagunen, manga anime ezagunen girotutako joku baten, aitorreri ebintzet. Honez izaten dira, borroken jokuak pentsatzen dut. Hau JRPG bat izango da, Final Fantasy edo Dragon Quest roi horretakoa, tal cual. Atxulo. Osondo. Igual pasatzen ga Devolverren aurkezpenera. Devolver Digitalen aurkezpenen bat espadozu ikusi, komendatzen dut benetan ikustia ez bakarrik aurtengua, beti izaten die gauza oso, ez dakit nola esaldu, oso soro bat. Soroak. Igual soroa izan lehike. Egiten dabe kristonetako espektakuloa, showa montatzen dabe, eta de hecho aurten izan da dana, izango basan bezala, korto bat, labur metrai bat, erolako gauza bat. Eta, hori gaur aurten ibili da, Suda 51 garatzaile japonerra baitza egon da... Beste bat izten harrekadeekona eta hausi sartun da, besterik. Hori da. Eta, azkenian dago danetik, denboran bidaiak, eriotzak, robotak, mekak, eta doiaz horren aitzakiakin aurkezten jokuak. Ez die joku asko izan, baina egize izan dien jokuak, izan dien ere ustez oso berezizak. Eta orduan aztenga Cult of the Lamb, bai? Dala PlayStation 5, Lau, Xbox Series, Xbox One, Switch eta PC-erako, abuztuak 11-arako irtengo dana. Eta hau da oso joku kuriosua, da arti bat, eta estetikamente, hemen Devolverren normalean jokuak estetikoki oso berezia di, eta orduan merezi dau benetan sartu igual Gamerantzeko blogian, begiratu Devolverren aurkezpena, da horrikiko duzue trailerrak merezi dau ikustia zelako adien, dio oso bereziak. Kasu honetan hori, estrategiakin nahaztutako hack and slash bat, esango neuke dala. Bai, alako zuzera da, bai. Bentsat itxuro hori dauka, trailerrakin, eta hori, badauka punto bat, estrategian ematen dau, eta gero, hack and slash normal bat, diablo bat izango basan bezala, baina ardi bat. Da protagonista. Hemen Steamen Next Fest horre jaialdi zen demoarien, horre egon da jolasteko, eta ebili nintzen. Eta oso ondo da, da olako Don't Starve eta bastakit. The Binding of Isaac edo olako nazte, ikusa genero piloan naztetan deuz. Baina nahiko txukun etxen da lamoten deu, eta hori estetiki igaz da ardizen sekta horren kontu, eta berez. Merezi dugu, humore kutsu potentia gaz. Da puntazo makarra da bat, eta benetan atraktibo badi, eta makarra dekin jarraitzeko, urrengo 3 jokuak, aurkeztu zitsuena, 2023an irtengo die, hau kasu honetan Angerfoot, azkenian aserrearen hanka, esango esan, eta PC-erako irtengo dau, eta benetan da, azkenian hanka bat ikusten dozulako, da, zu ostika bat ematen, bai, egia da gero, arma batzuk erabili daizkela, baina ikusten baduzue trailerra, ikusten duzue tipo bat, erotipa bat,
pertsona bat, ostikadaka, sartzen da etxeetan, hasten da tiroka, danei aldenik alde kriston negurra moten. Olako gauza oso frenetiko bat, eta, bueno, ez dakit zuen estilokoa dan, ze pentsatu jatzuen, ni geratu naiz pixka, ostra, hau probatu arte ez dakit zer esan. Nahiko goratzen dit jolasak Hotline Miami, baina hau lehenengo pertsonan izan horretzatekena. Ura iru bizta isometrikoan da, baina, bueno, oso frenetikoa. Neri bururak hartzen dozt? Nuken, baina, bueno, igual besta jasoi batzugatik. Osea, ez benetan antza dokalako, ez? Piskate... Makarra de gaitxik, ez? Bai, seguramente hori. Baina, ondo da, zerbait mekanika berri bada, ostikaka junbertzea. Gero armak ere badauzkatzu, baina akzio principala ostikak ematea da, eta gainera ikusiet alako gameplay baten zapatilla ezberdina haudenak habilitate ezberdinak ematen dizkitzutenak, eta bai, kuriosoa da. Azkenean moten da bizango dela puruete speedrunak eitzeko eta holan, ez? Maila oso kompaktuek. Eta gainera daukazu kronometro bat, agertze zaizuna, garbi da ona jarri dutela hori speedruna begira. Hortaz. Ba hori. Azkarri biltzeko, pentsatzet zean bat egiko dula, klasifikazio taularen bat ere izango dula, jendea pikatu eta denbora honen aitera juteko, eta bueno, jolas kuriosoa. Eta azkenean, bueno, urrengoa da The Plucky Squire, eskudero hau da, zero, ez? Valiente, ero, nire desuna. Eta, bueno, hau da oso joku politxan ere ustez estetikoki, eta gero esango neuke ikusten danagaitik, azkenean ikusten da ume baten logela izango bazan bezala, trailerrian, eta gerturatzen da liburu batera, eta dago ipuin bat. Irekitzen da ipuin hori, eta zu benetan zabiztena jolasten, suposatzen da dela ipuin hori. Gero agertzen da iruden, momentu batzutan, pertsonaia hori ipuinetik kanpo, ez? Logela horretan. Ez dakit hori jolasterik izango dan, hau da, nahazten dituan bide eta irude. Baina, bai, posiblemente bai, segero ipuinean bertan ebe, jokua badauka aventura grafikan toke bat, dauka borroketako jokuaren toke bat, eta ematen da, nahazten dituala generoak. Eta estetikoki dago oso politxa, oso ondo zain dut. Estetikoki eta grafikoki ere bai, Bai, bueno, hori zaten nahi dut, reflejoak itzalak oso ondo eginda. Oso ondo eginda, zain duta, bai, dana. Benetan hau da, ostra, ez dakit, niri sensazio antzeko eukinoan Cupheadekin. Naiz eta desberdina izan, baina esan, ostra. Hau bada zer. Niri gogoratu dit, Tunik gogoratu dit, iaz agertu zenean trailerra ere, izan zen, zelako politxe. Gero ja, jolasterako orduan beste gauza dela ikustezu, ezta? Orduan, asko gustatu dietan, begietatik sartu, baina ni nago indikan itxoitenea. Bai. Super Mario bat ere etzuten atera horrela zana, momentu batzutan paretetan sartu bidimentsioko egiten zala. Azkena bai, Odyssey. Bai. Eta gero dauko gaukera beti Eboland, ez? Pasatzen dara azkenean fase desberdinetatik. Fase desberdin pilatetan, bai. Bai. Hau daukezu, The Plucky Squire dago PS5, Xbox Series, Switch eta PC-erako, baina hori, 2023 arte ere ez da iritsiko. Eta azkena esan, Skate Story, hau, ez dakit, hau igual da oso kafeteruentzat, ero gustatzen jakoenentzat asko, hau PC-erako iztengo da, 2023, honebe dauka sekulako itxura arrarua, diamanteak eta oso estruktura poligonala, baina brillo askorekin, eta hau da, poligonala izan da ere oso grafiko honekin, baina ez dakit, azkenean patinete baten gainean, eta oso arrarua. Bai, joku ez dakizlako esango da, manetela errapia guztiate, gero igual joku ez ebez, ez? Bai, baina hori, jokuan pentsatuta, ez dakit, niri arraru egite zait, eta gainera, igual niretzat ez da hainera kargarria niretzat. Ez? Moten ebolako Tony Hawk bat, baina... ez dakit. LSD. Psikodeliko bai. Inguru batzuk daude eginda zea bezala. Lidar batek hartuko alituzke bezala, eta ez dakit inoiz ikusi zuten lidar baten nola hartzen duen ingurunea. Baina batzuk olako estilo hortara daude da, beste batzuk ez, baina bai, desde luego, visualgi oso jolaz arraroa da. Bai, Devolverrek orokorrean
zentzu horretan oso ondo egiten du, ez da guztiok ezagutzen dugu Devolver, eta ez dara beste urte industria. Drama batzu, baina beti atatzen dituzte joko batzut oso bereziak, oso publiko zehatz batentzako, eta guztiok ezagutzen dugu Devolver. A ber, ziurrenik ondo ongo da, Ze, ez dakit, esaten duzu, lau joku aukeratu ditue, ez ditu aukeratu bakarrik estetikoki politza dilako, pentsatzen dut. Eta, a ber, bere puntillo ekiko da, baina hori oso berezia egin jata, azkenengo hau bereziki. Nitzak ondo ditzen da hori, ez da, igual, ez teun merezi duelako eiru baten aurkezpena haitzi, ez dakitxe puntu horretar arte heltzen badan, balan dabe arretia irakartze bai lortzen dabe, eta beste dana gatxik desberdintzi, ez? Osa, inok ez da gutxin olako aurkezpenik, bai zorakeri puntu horregatxik eta bai jokun aldetik, orduen, beti eskertzen da, eskertu ditzen da. Igual ez da merezi etxik, baina eskertu ditzen da. Bai, desde logo nik uste dut dala aurkezpen bat beti ikusiko dutena. Ez bada aldatzen asko, baina... Bai, hori... Merezi du. Ipena da, ordua ez dela oso egokia izan aurten bintzatzea zuzenekoan emateko. Lehen urtean eman genuen, eta oso divertiarra izan zen, Damian, biok egin genuen da. Bai. Baina, pena. Bai. Baina, joan zan urteko izan zen luzeagoa, eta hola pizka eta argeroagoa. O diferente, argeroagoa ez que ez dakit. Bai, hori. Oin dela pare bat urte salzuten egin hori parking batean, erdi pirata izango balitzu bezala, edo orain dela 3 urte, ja pandemia dela eta ez nago ziur, baina hori ere izan zen sekulako. Ondo prestatu da zegoen, eta ere ematen zuen, Berton jarritako lagun batzuk ziela, hemen deko 3 dolo bideo jolasa, baina enpresa bat da, eta ondo egiten dituen enpresa bat gainera, ezta? Bai. Hori da. Beti humoretik oso ondo. Botarit. Bai, pasatzen gara konferentzia handia esan dezakeguna izan zena. Handia esateu daukan importantzia edo teatik, ez? Garrantzia diru kantitateatik ere, baina bueno. Xbox eta Bethesda da, eta bueno, hemen jolasak pixkat azkar irakurriko ditugu, demoraz ez gabiltzeta ondo, baina bueno, batipat jolas batean nire ikuste gelditu behar gehala, Starfield, ez dakit ikusi zenun, bueno, txuz ez dakit zuk ikusi zenun, bestia bai. Hombre! Vale. Ba, bueno, Starfielden kasuan, bueno, bi jolasekin itzen dugu, gero beste bate Hollow Knight ere badagota. Baina, bueno, Starfielden kasuan, aurten bagenik igun atzeratu ingo zala, 2003-ra, baina aurreko urtean soilik trailer bat erakutsi zuten, trailer oso simple bat, eta bueno, aurten gameplay erakutsi zuten, grafikoki oso ondo dagoen da, RPG izango da, espazioan, hainbat berrikuntzaz esan zituztena, eta harritu ninduna izan zen, sistema solar, eguzki sistema hainbat izango diela, eta planetako zorik bisitatu ahal izango dituzula, hau da, zun tokian aterrizatuta. Hori ez da nitzeroan izango da, niko ez da sinazten. Nik pintzakin hartzen dut, Todd Howardek esaten duna, ze beti gertatzen, Bethesdaren inguruan gauzak eratea zan diala, eta ero beste eratera diala. Baina, bueno, itxura hona zaukan, nei pixkatez ninduna konbentzitu izan zan, aber nola esatetan. Bethesda egite ditugun jolas hauek RPG-a dira. Eta orduan, shooter komponentea, adibidez Fallouten, ondo, nola esango nuke ba, shooterrak ondo ez dazkiten ez egiten, zeiten dute, konpentsatzen dute adibidez Fallouten zea, nola... Batz sistemarekin. VATS sistema. Horia. Batz sistemarekin konpentsatzen dute, ez? Da orduan jartzen dizute, shooterra tala, baina zerbait... divertiarra, interesantea, edo hainbeste ez dana notatzen ez diala FPS baten adituak. Starfielden hori ez dauka batz sistema. Azken finean... Ez dauka gurutzea bez, Ez da. Tiroiteko eta... Bai. Orduan, nik nabaritu izan detena da, shooter batek daukan
satisfakzio hori ez, askotan, zu disparatzen dezunean zuk nabaritzea kaltea egiten ari zarela, hortan txusek ondo jakingo du, Destiny asko ibiltzen da, eta Destiny hori oso ondo egiten du, arma nabaritzen dituzu kalte egiten dezula, eta potentea diala, adibidez, revolverra hartzen dezu, eta nabaritzen dezu, disparatzezun tiroako etzan mina asko egiten dula, baina Starfielden etzin ezer transmititzen disparatzekoak. Eta bai, ez da FPS bat, RPG-a da, baina karo, hainbeste disparokin da, ez dakize punturaino pixkat hori akusatuko duen, ez? Bai, ez da, txarrak aldire izen esponjak, ados, baina dispareti egaz ondo paseti, ez da besterik. Hoi da. Eta, bueno, jolasa 2008 aterakoa, imaginatzen un bezala Xbox plataforman eta PC-en, Sony gabe geratu da. Nik uste nahiko ilusua izan behar zinala Microsoftek Bethesda erosi eta jolasi garrantzitsuenetako bat PlayStationerako aterako zula pentsatze bat zenun. Kontsola saltzaile bat da, Starfield. Hori, bai. Ez dakit Halo bezalakoa izango den, baina hortika nibeliko da. Igual bai, ez Skyrim kontuten hartunde, honek beste izan bat eukideko, baina Skyrim da espazioan, osake... Bildurra emateitonek, ze lehen osan deuna, ez? Esaten dutenean planetan, edozen tokitan aterrizatu alko zehala, lehen gauza, planeta ze tamainetokoa dira, ze, bueno... Eskuz egindakoak dira gainera, esan zuten. Horregatik, planeta baten gertuenekoa daukaun jolasa Flight Simulator da, nahi biltzen izena. Baina eskuz egin de, ke ba, ez? Mille planeta zan bilezen dauzela, ezin dire hon eskuz egin, Hori esan zuten. Esan zuten, danak guztiak eskuz egingo zituztela. Nego begatu nintzen, ez dut zinisten, prozedurala. Jarriko da igualera ekinen bat edo beste, eskuz egin, baina listo. Alere, nola egiten dezu 1000 planeta kalitate grafiko honekin, planetan tamaino aldin bada, benetako planetatek izan beharko luken tamainoa, nola kargatzen dezu hori, bueno, memoria ramean ez dut esaten, baina disko gorrean bertan ere, jolasa zenbat okupatu behar du. Ze Flight Simulator dala, olako jolasik handienak, 150 giga okupatuko izkitzu jolasak, eta hori, tekstura guztiak internetetik deskargatzen ari zaizkitzula ibilia, orduan, 1000 planetakin ja exagerazio irutu zait. Nei bildurra mateitena esan duten horrekin triple oso handia bota duten eta No Man's Sky 2.0 bat izango dala. Espero dut ez. Honek uste duan ezin dia jauzi hortan. Baina bezertetzen da ben. Ez que bildurra ematen du. Irtengo da bugs josita. Bueno, gauza gehiegi ezberdin dauz. Eta ez bakarrik Bethesda delako. Zenbat mini jolas daude jolasaren barruan. Guzti hori kontrolatea... Hori, tiroak dauz, esplorazioa dau. Espazio txizitan ibiko zara, tiroak emoten da bebai egazaitzen bestia. Rol komponentea, historioa... Mehatzaritzatare ikusi deu. Bai, hori da. Hori No Man's Sky dela igual, zelan laserragaz hor mineralak hartzen da hori dena. Bardin izan da. Nahaztu ditzu. Barka. Ez esan txuz. Irakurri nuen Star Citizen baina ondo eginda, baina maitxute. Izango zela Starfield. Bueno, nahiko izango da hori lortzen bada ben ja. Bera, Star Citizen esaten zula eta hortiz joan, esatera ni joana, zuek uste zute online komponentea izango dula eta baldin badukaz ze puntutaraino, ze... Galdera ona. Nik uste baietze ukiko duela, zen onlineak normalean diru gehiago jasotzeko aukera ematezu, nola edo ala, baina nola egingo duten idearipez. Zeren egin dezakezu online bat bezala, baina orduan ja juten zera Elder Scrolls online moduko batera, eta horrek ja beste moduko jolasak dira, beste mekanikak, beste komunitate mota bat, ja publikoa ezberdina da. Suposatzen dut, gehiengoa izango dela jolas bakarrekoa, eta multijokalaria bat txikia edo iaia beste jolas bat motor berdinarekin eta mundu berdinean. Nire ustez. Ba, ni behuz dut desetxe, ez da bela sartungo. Ze hori, dinesun etxuz, azken batean gozalarri aldatzi da, eta ikusi dugune gaitxik da Skyrim edo Fallout bardin, ez? Mekanika bardinekeko dozi zeizea. Eta horrez izu sartu multijokalari bet,
desastre baten barik. Orduen, ez dakit. Erritmo bat ezberdinak dira guztiz. Pixka eta aurrera egingo dugu. Nik uste dut, Starfieldena ikusiko dugu, irten ala, ero zerbait filtratu ala, eta ia betetzen dan, ez? Esaten duguna, ero nola. Bueno, nik uste dut bugena eta ezingo duguna ekidin. Esan, bai. Azkar-azkarren goitugu irakutsi zituzten beste gauzak. Redfall erakutsi zuten, hori aurreko urtean azkenengo jolasa erakutsi zuten, Arkanena, asko aldatuta ikusi deu, kasi Left 4 Dead o Left 4 Dead vampiro egin. Bat ematen zuen, niz da, asko decepzionatu, beste zerbait espero nu, eta derrepente hori agertzen arraroa. Gero, Hollow Knight Silksona agertu zen, behingoz, nik uste, ja, jendea zehola desesperatuta. Bai. Ja badago jolasaren trailerrak, irudiak, data zehatzik ez dago, baina 12 bete azpitik, urte bete azpitik aterako. Hori da, aipatu bizan, joku danak olantxe izango dire. Hori, 12 batetan urtengo dire bai ala bai. Bat kendute gero komenteko gune. Bueno, jokoar ez daik zer da, baina bueno. Gero erakutsi zuten A Plague Tale Requiem, ezaguna izan zuten arratoian jolasa, arratoian tsunamiak dauden jolasa, bigarren atala izango dula, grafikoki nahiko jolas potentea da, estudio sondiaz izateko. Gero Forza Motorsport erakutsi zuten. Ura, erakutsi zuen, basoa eta erreka ze ondo dago egin da. Ez dakit. Auto lasterketatako jolasa izateko gutxi itzen zuten auto ez, eta gehi itzen zuten zirkuituen zeatik. Baina, bueno, grafikoki orain arte, bera, Gran Turismo 7ak nahiko altuan lahata zaukan, nola zango nuke, nivela, eta Forza Motorsportek grafikoki txikitu egin du. Ikusten dian detaileak, nahi pasadat irutzen zait, egitea, gero ikusi beharko da hori ala dan, downgrade dautean da, Gero, karo, orain Blizzard Xboxena denez, Blizzardreko hainbat jolas izan genuen zen, bat Overwatch 2 izan zen, ze esango dugu, Overwatch lehenena bezala baina, kampaina izango du, nik uste frakaso bat izango ala, ze jendea bastan... Kampaina beran dutengo da, ez da urtengo joku kasatera. Nik ez dakit ze planteamentu nahi izan duten. Eta free to play izango da, ez? Bai, hasieran nahi zuten ordaintzea, eta orain free to playra pasea horretik. Dabiltza bandazoak ematen proiektu hori ez doa inora nire ustez. Elduzo eta bendik ez da irten txo. Ja, hori da, ez que pentsaba. Gero Blizzardrena baita ere, Diablo 4 erakutsi zuten, datarik ere zuten zehaztu, baina hau bai Sonyren kontsoletan ere izango da, bai PlayStation 4 eta PlayStation 5-ean. Neko ondo ikusten zen, hainbat trailer edo gameplay badaude, pixat Diablo 2an estetika ilun hori gogoratzen digu. Eta, gero Blizzardretik kanpora, Minecraften jolas berri bat erakutsi zuten, alako gogoratzen zigun guri gomendatzen dugun eta software libreko Beloren jolasa dana, edo baita ere Cubecraft mitikoan estilokoa, alako RPG bat Minecraften, baina trailer bat erakutsi zuten, asko ez zuten definitu. Gero, Lander gustora geratu zen saga bat iristen da Xbox eta PC-ra, Persona 5 eta lauare iristen zan. 4 eta 3 ziren horre galdute egon dizenak. 3 portable. 3 portable PSP-koa. Hori berezitxu ez, baina, bentset Persona 5 dala potentiena zagunena ez, eta danok espero gendune, hori. Xboxera, PC-era, PlayStation 5-era beste personak helduko dire, orduen, alde horretatik nik posik. Ustote azkenengo 2 eiruetan honen zain egon azela, ezak ezin dazke jezentzu horretan. Eta, gero, Bulung Fallen Dynasty izan zen, alako Nioren oso artistikoki bentsat antzerakoa, baina ez da Nio unibertsokoa, baizik eta baita ere Asiako... berri bat edo. Berri bat. Ikusgarria da. Eta ero... Txinan oinarrituta. Hori da. Eta ero Cocoon, azkeneko jolasa, Limbo eta Insiden garatzaiena, Nikola, jolas polita ematen du, India, ondo dago inda,
ez dakit, puzzle jolas bat. Puzzle joku esan, bai, ez teko antxik Inside eta Limbona egitzetan, baina nahiko itxura politxeko alan daude. Bai. Eta, bueno, azkenik, zan behar deu, aparizioa handia, Jesu Kristo agertu zen, Xboxen konferentzian, bueno, Hideo Kojima agertu zen, bizi ustian PlayStationi lotuta egondan pertsona bat. Esan zuen proiektu berri bat garapenean zegoela Xboxekin, gustura zegoela Xboxek ematen zizkion errekurtzoekin edazea, ez zuen ezer anuntziatu, eta gero, ez zuen ez ezer anuntziatu, hortaz hori etzen sartzen urtebeteko gehienezko epe muga horren barruan. Beraz, urte askotara jongo da. Bai, hau luzetara da. Bai, PlayStationeko zenbait jende, betikoak, laukatu, azerretu ziran, eta galdegin zioten berari horrek esan nahi altzun PlayStationekin relazioa mozte zula, baina esan zuen ez, PlayStationekin lankietzan igual jarraituko dula, beraz, alde horretatik Alan dabe, holan garantzitsunak errepaseko dugu, ez? Alde batetik Capcom bai egon zen, bere jokuek eragusten. Resident Evil izan protagonisti egeizen bat, batez be laugarrenan remake egaz, ez? Lehenengo biderez jokagarretasune erakutsi biela. Baina Resident Evil 8 bilatxau azkena, horrek be protagonismo ekuki ban, ze bere DLC erakutsi bien azkenik, Shadows of Rose deitzen da. Nahiko berezitxo moten duz, 3. pertsonan jolastuko da, joku originala lehenengo pertsonan tanien. Orduen, nahiko txira politxeko esan behar da. Dana batuko dabe Gold Edition deitzen da nolako bertxino baten, bertxino barri zauen, urriako 28 zen. Eta, horretaz aparte, Street Fighter 6, Monster Hunter Rise eta bestelako jokuk erakutsi bizan. Eta mundu guztiek espero ban, Dragon's Dogma barrize erakustie bigarrena, espin erakutsi bertan, aparteko orkezpen batein bien horretarako, baina, azkenik dekogu bigarren Dragon's Dogma, ez da berakutsi ezer, luzerako doa segurunik, Ren Jain ja mitikoa erabiliko da, Capcomekoa, baina, nahiko itxuruan adekola esan behar da, zau da joku olako, nahiko kultoskoa, nitxoskoa izan bere gara izen, baina jente asko maite dugu eta asko espero esan. Bai, niri kristun ilusioa egin jatan, Kristun ilusioa, ez neban espero, inundik inora, eta bapaten berriz ikustea, zen urte hurrenat, baina remakea espero nuen, eta kitxo, osea. Ja, bai, ez da. Hau gana garatzaile idaki itxuno kristal makini da, Devil May Cry boss iragarri binien hon ikusteako posposik eta ingoan bai, Transforma bigaz horri ilusin eta ikusiako orduen apurbete kutsatu itxesku, ia zelako joko urte den. Ja. Eta, bukatzeko, Final Fantasy 7. 25. urte hurrena ospatzeko behorre aurkezpentsuen ban Square Enixek, gozapillo iragarri bidezan, harinak baten zerratuko duguz. Lehenengo eta behin, 7. remakeen bigarren atala, Rebirth, deitzuko da. PlayStation 5 dau iragarretzen momentuz, baina atorren urteko negurako, oinoko denpori dau. Gero, PSP-ko Crisis Core mitikoan remake bai egongo da, ez da bukiko lako atal grafiko horren ikusgarri zer, hau Switcherako da bai adibidez, PlayStation, Xbox, Switch eta PC, eta 2022 bukaeran estrenatuko da. Eta horrek segitzen ziren horan Square Enixen gusari potentienak, azken batien Final Fantasy oinoko hor da biztopera, 16. haitzen da bezoe bai, 7. remake-ekaz, topera daiz, besterik parik. Ez dakiz damean, urrengoa komenten nahi baudezun harinarin, gusapideko goiz izan. Bai, komentatia, ez? Eta ja, nire pixkat pasatuko dut. Bai, emone gurre. Aste honetan zeuzkogun, 4 bideojoko euskeratutakoak, bai, egia esan aurten izan da, bai, ikaragarrizko urtea, onain arte jako gertatu, eta izan da, zaten ginoan, aste honetan badako euskaratutako joko bat. Eta zaten ginoan, aberola jarritzen dugun. Eta, joan gehiagora, eta honek oso itxura hona dauka. Espero dute, datorren sasoian jarraitzea, ez? Olako ritmoakin. Alde batetik, Aragami bi, bai, ez tainuk itzuli dau, eta Game Erauntsiak kuidatu dau itzulpena, eta Lince Works Studio katalanak ofizialki gehitu dau joku honetara euskera, ez? Eta hori da, benetan txalotzekoa eta postekoa. Eta, azkenean Aragami bi gomendatzen dut biztazo bajotzea, ze benetan lehengoa nimentzat ezagutzen dut eta gustatzen jau bastante, ez? Ninjak eta asko isilpian ibiltzia eta hola. Eta interesgarria da. Hau gomendatzen dut biztazo bajotzea. Gero, amaiera tragikoen antzokia,
hitz egin ginoan, ez, irratsaioan. Eta, Basajaun Gamesek lokalizazio lana egin dau PC-ra eta Androidera bialtzeko, eta gainera hori, non-nami garatzaileak itzulpena be ofizialki gehitu dau. Eta izango esan, euskarazko lehen novela bizuala, kontsideratzen da. Orduan, zerbait lagatzen baldin badot edo esan, nabil pixkate gainetik pasatzen, gero Arruio, aste honetan uste dut, okerrez baldin banago, albistietara dozu, Lander, Digipen Europe Bilbo ikastetxeko ikasleen joku berri bada, eta Blank Canvas Studio garatu eta euskaratu dau. Da, beldurrezko doako abentura bat, pezian, Steam bidez jolastu leikena, eta girotzen da, 50. hamarkadako Espainian. Goiaren margolanetan oinarrituta, así que, duan da, Steamen dago, animatu. Hori da, holako amnesia moduko joku guztetan badatxu esan. Berez, beldurrezkoa, ez da. Nik uste dute... Netzako esan. Zital hasi zala, eta esan zeba, nahiko efektu potentia egiten zebala, Así que, kontuz. Baina, mereziko dago, seguro. Txuz, saiatu. Ez da pentsatu ere. Ni behar nintzen da etxine ban, gameplay segrabetako. Eta... Ni pardela ya aspaldetzen eban. Ondo. Zaindu. Bakoitza bere buru ezagutu dago. Azkena izango zen Handio, ez da gite oso ondo nola euskatu, Handio, ero. Eta hau da Digipeneko beste joku bat, bai, bigarren mailako ikasleena, samuraien duelua, ero olako erronkatan, eren arteko borroketan zela da, oinarritzen da, eta benetan, errealitatean bezala, kolpe bakarrera jokatzen dira. Eta hone dauka estetika japoniarra, margolan japoniarren estetika hori, mendiak eta olatuena pentsatzen dut, ikusiko dugu. Nik ez dut ikusi hau, oraindik, baina deitzen dozt. Eta kasu honetan, doan eta euskeraz dago, baina ez da Steametik sartzen, baizik eta Digipeneko webgunetik deskargatu behar da. Bai, inozen da beholako, laugarren urteko jokuek bai atara Steamen, baina horreko ikasturtitako ikaslinak ez dakit hau helduko dan Steamera edo ez, baina, besterik bari, bertatik deskarretan da instalatzaile da aurrera. Eta ja azteko eztabaidarekin, eta honekin bukatzeko, adur, azken erronka, bai, izango esan joko bat, multijokalaria Telegram bidez jokatzen dana, eta azkenean adur, da, originalki, joan zan urtean, oindala urte beto, keres baldin banago, etara zeben, Neko Acedoi, Manol Etxeberria, buruz nabil, baina atera zeben joku bat, honi buruz izte bingo dugu, ze albistea Leicester ikusiko dozue gamerauntzian, eta horri zengo dituzue zehaztasun guztiak, eta aurrerago hitz egingo dugu honi buruz, baina, da, rol joko bat, euskarazkoa eta fantasiazkoa, bai? Baina dago oinarrituta Euskal Herrian eta Euskal Mitologian. Eta orduan hau egindabena izan da, Neko Acedok implementatu dago Telegramerako, eta Telegramean multijokalarian ibili leike, den euskeraz da, eta oso joku berezia da. Hori da, edo sartu leke orduen merezi dugu. Hori da. Eta Diegon, albistea ikusi, ora saltzen da baita nola hodi joan, eta bota biztaso bat. Eta nik uste dut ja, ez da baidarako unia iritsi dela. Aurrera, gurro negaz. Analizia. Jarraitzen dozuenak irratsaioa, pentsatzen dut, ezagutzen dozuela eztabaida hau, betiko pike sano bat bezala mantentzen dugu bentzak gu gamerauntzian, eta Telegrameko talde orokorrean be askotan olako pullitak eta ohikoak dira, ezta? Zein da honena, PCA, kontsolak, zeinek ematen ditu abantaiak, hau da garestiegia da, merezi dago, ez da merezi, pixka horri buruz ibiliko ga. Kontsolen defendatzaileak, nik uste dut txuz sala zu batez ere, egia Lander benik badoka ikutu potente bat bai alde hortatik. Gero eta gitxia. Gero eta gutxia. Bakarrik ez. Baina nik uste dut, beti retrora eta joera huiagoa daukazu, ez? Igual. Eta igual aritzetanik, ni bentsat, behizitza guztia PC-an, egia da, Game Boy eta Master System, da gauza batzutan ibili naiz, baina ni oso pezerua izan naiz beti, eta aritz behi uste dute, aritz uste dute baita, azkenean, hori da, baina hitz egingo dugu, ez? Baina azkenean, pixka logikak idatzen gaitu, hitz egingo dugu. Bakoitzan logikak, esango dugu. Hori izaten nahi dut, guztioi, ez bakarrik guri. Ados.
Hori ez da komentu duzune, Damian, nik bai, gaur egun PC-en jolasten dut gehizen bat, baina egize da kontsolate dinatorrela, ez? Ez dakit zuek umetan edo, ez? Bazken batien errezena, betikoan Nintendo gazazti edo PlayStation gazazti, ez? Ez dago besterik. Zein da zuen bidea, ez? Hori da pixkat, ez? Galdetzen zabizena. Nondik hasi zinaten eta nora iritsi izate, hola, oso minutu batian, pinpan. Ez dakit, adibidez txuz, gonbidatua hasi zu. Nire lehenengo jolasa 5 urterekin izan zen, Atari 800 XL, eta Gauntletek 45 minutu tardatzen zuen kargatzen. Hori 5 urterekin oso errotuta geratzen da zure pertsanitatean. Gero ja, Nintendo bat eukiten dozu da, piztu egiten dozu eta bapatean badeko zu jolasa eskuetan, ez da? Hori, a ber, guztia esan bila dere, Donkey Konga geneukan kartutxuan, eta hori sartzen zen gainetik eta ere, bapatean joketetan zenuen, ez da? Beste basan, bai. Beste segundu basan, baina nire gauza ez da bakarrik, ez da PC edo konsola edo gauza da, zer bilatzen ari garen bideojolas batetan. Nik uste hori dela atzetik dagoen galderarik potenteena, ez da? Ados. Azken nien hori da, ez da, nire asmoa azken batien alik eta jokurik egiten dara jolasti da, ez? Eta bai genero aldetik, apurrutenetarik ikutsi, Eta, bueno, apurrute injarguniek edo komenteta, ez? Ba, egize da, PC-en jolasteko beste gauzapat edo beste pasintzi bet bihar dela, lehen 42 minutzuko, ez? Kasetien da kontuen horre aipatzen dezoz. PC-en munduen antzeko zer pasetan da, baina beste zentsu baten, ba, konfigurazioak, ez? Edo horredatzera ebilidezeti joku batek ondo funtzionetako. Gero eta oiko hau da, hau espasetie da, joku beti instale da ondo ibiltzie, baina handabe, beti ikusten dugu, sport eskasak edo igual joku sarren bat hartu nahi dugu, adibidez, harineko gunien Resident Evil 5 jolastu guren eban, eta eukitzen man, launcher moduen erabiltzen man, Games for Windows Live, betiko sarra. Gaur egun ez dau, eta orduen, hainbat goza instale behar dire, joku hori, funtzionatzeko, ez? Besteri pari jolasteko. Orduen, horrek eusak beti dauz ordenagaion munduen kontsolatan ez dana gongo printzipioz. Ez olako online joku bet zerbitzarizek ez da bizena, edo lako kasuren bat, ez duzuekin golako arazoak, ez? Kizinetan sartun diskoa edo kartutxoa, da jolastu besteri parik. Nik definituko nuke... Hori bai boten da faltan gehizen bat, zango negenik. Nik definituko nuke... Bai, eta, nire ustez, PC-ak hori, jolakatu nahi baduzu haintzineko jolas batera, edo dekozu gauza oso zehatz bat, edo ezin dozu. Azkenean kontsolak dira, ez dakite, historian kongelatuta geratu diren hardware zatiak, ez da? Eta beti erabilalde dezakezu. Horrek ere beralde txarrak ditu, zer behar duzu telebista, ez daki nolakoa, euki behar du eskart, edo ez daki zer. Gaur egun dena doa HDMI bidez, horrek sartzen du latentzia, nola kudeatzen dugu latentzia hori. Kontsolak ere ez dira munduko gauzarik onena, ez da? Baina gaur egun, dinot, bizitza aurrera doa ere, denbora gehiago edo gutxiago dekogu, orduan esaten denean informatikan peiloa alik eta handiena izan nahi duzu, ezta? Orduan, alik eta denbora gehien jokatu nahi dut. Baldin badokat 2 ordu jokatu nahi ditut. Ez dut egon nahi jaizten egunerak eta eguneratu kontsola, jolasa. Eta adibidez, gaur egungo kontsola, ni orintela ja urte batzutik egona, eta ni Xboxero banaz, eta esperientzia esaten dena oso landuta dago, ezta? Esartzen naz gaba, sartzen dut mandua, eta kontsola eguneratuta dago, eta jolasa eguneratuta dago. Tak, hasten naz. Eta baina arte, ez dago PC-erik hori egiten da benek. Hori gizea. Gana gaur egun grota txarrago da, ezta? Batez bat ikusi zenolako saltoki desberdinek, Steamen baso zen, edo Gogen baso zen, edo Epiken. Danak eguneratu behar dozuz, gero bakotxan jokue, gero besti bai, hori kaostio izan leke. Azken batien, askotan gizan merezi du joku bakarra ukitxia. Adibidez, Steam Dekan hori pasetan da, apurbet, seiderran katxie bera eguneratu inbertzetan da belez, egunien pare baten da dana. Igual, joku asko bat eko zuzen, Steam Deka piztu, eta handa biltzu, danak egunera ezen da, enpora pila gartzen da, bai hori asko pasetan da. Honek ere beralde txarra ditu zen, azkenean kontsolak gaur egun sekula ez dira matatzen. Horrek ere ekologismo aldetik, bere gauza dauka. Igual beste eztabaida bat da, baina, bueno, azken finean, ni goizeko 5etan, baldin badira kontsola hortik beroa irtetzen da. Beroa esan nahi du horrek energia hartzen ari dela, ezta? Beste gauza da kontutan hartzekoa.
Ordenagailu kasu bagarrin azken batien, ez? Lanerako erabiltzen badazun da gara jolasteko eta dana, ja hor dago egun osoa piztute, ez da besterik. Nire gertatzen zaidan ere, ja, egun osoan nago ordenagailu batuen aurrean. Ez dut gehiago nahi ordenagailua. Edo bai, nahi dut egon, baino beste modu batean. Baino leku saldatu nahi dut, saloira joan nahi dut, bota. Nik hori adibidez ulertze dut, ezta? Sofan egon edo goien egon da jolasten ez besterik parik. Baina, inoz ez duten ulertu da, segaitxek ezin da hori PC bategaz, ez? Gaur egun ganera gero eta rementxa gehiago dekozuz, bai, streaming etxe barruen, ordenagailu desberdin edukitzik aukeri, ez dakit, edo portati eruan eta telebistara konekte, ez? Besterik parik. Orduen, zesan gutxutik, gaur egun bidepioa dauz, torre bat edo portatil bat eukin jarren, edo zen lekuten jolasteko etxien ziar. Eta nik uste hori dela abantaia handioet, ez, ordenagailuena. Edo zen lekutan jolasteko aukeri moten dutxula. Bai, Steam Linka badekot ere, bere garaian erabiltzen nuen, baina gaur egun ez dut erabiltzen. Eta ez da ezin dudalako, edo nire ordenagailuak ezin dudalako horrekin, baizik eta ez dut beste katxarro bat eukin hori telebiztaren onden. Azkenan, eta, txorra bat ematen du, baina netzako ez da. Ja, momentu bat eltzen da, zen dauz kableak edo nondik, eta ordenagailuarekin, pizkat gertatzen da. Gero, beti izaten duzu PC-arekin jolastea askoz merkeagoa dela. Baina zuen begi bionikoekin, beti izabete, eski hau da, 124 frames segunduko da, eta bi galdu ditu, eta nik ez da katalako begi. Nik uste hori orokorrien guzurre da, ez? Ikusten duzuz, Steameko hardwaren inkestak eta ikusten duzuz, eta niok esteko, jente gehienak ordenadore nahiko sumetxu edeko, ez da biltzen laukara eta 120 frametara horretara ez da bil inor, uste hondik. Joder, dara gabiz antxeran. Gaimera ontzian badago bat. Behintzat ezagutzen dut bat, eta horre puietak lagaten dit, baina nik zentzu horretik ere, bai, PC-ak ematen dau, grafiko aldetik ez dau, ezin da konparatu, baina ze behar dut alako grafikoak eukiteko, ez da? Benetan behar dutut. Bai, momentu batean aritz saiatu hitz egiten, zelen... entzuten didazue... Entzuten duzu aritz, nik entzuten zaitzut. Nik ez. Ez txusek ez zaitzut entzuten. Igual, egin zenke F5 momentu baten. Eta berriz sartu txatera. Oin bai ikusi dut aritza dibidez. Vale, eta entzuten duzu? A ver. Bai, listo. Txuz F5 egin. A ver, zai duzu. F5, berrabiarazteko... Engo dondik. Vale, eta gero moztuko dugu zati hau. Bai, alzori parikoa. Vale, eta tutxekoa, segundo bat. A ber, txuz sartzen dan. Bai. Txuztet, nire atik aizala hor... Harineko batean beharrinen paseaten aritz. Vale, oin bai, entzuten dozu aritz? A ber, orain zuten diazu txuz, ez? Bai. Vale, bota, aritz. Bueno, imaginatzen nire atik aizinela eta lauka nire biltzen ziretela. Bueno, egia da, azira batean laukarena eta... Bueno, ni laukanen naiz ibiltzen, Gehien ez ibiltzen naiz telebistara konetatuta, baina, bueno. Nik pantalla 144 hertziokoak erosi nun, azira batean, 60-tik 144 pasatzen zeanean, baina nabaritzen dezu, jolas batzutan, adibidez, estrategiako jolas batean zentzurik ez dauka, ze jolas lasea eta da. Baina autolasterketakoetan da adibidez nabaritzen da, edo realitate virtualak 80 hertzioz katzen ditu, 60-tik 80-era diferentzia handia dago. Nabaritzen dezuna da batipat da, oitzen zeanean 144 60 doanean. Orduan nabaritzen dezu, hemen zerbait falta zait. Ez da exageratua, 60-tik 80 bezala, ni 80 benetan jagaizki azten naiz pasatzen, ze beti zatetez, telebistan futbola ikusten detenean, eta korner bat danean baloia azkar ateratzen dana, baloia ikusten dut saltoka dijoala, pum. Eta hori jende normala ohituta honai, igual etzaio hainbeste importa, baina bideoekoan mundutatik baldin mazaldu dituta trantzizio hori suabe izatea, FPS gutxi izateak pixant molestatzen. Hori da, hoitzi da, ja honetara hoitzen zarenien atzera bueltetik gatza da, besterik barik. Alare, nik separazioa tengo nuke konsola eta PC-ren artekoa. Eta da, konsolak nik uste diela egokiak
bueno, kenduta esklusiboak, jolas esklusiboak egon daitezkenak eta horiek, baina kenduta hardware aldetik, bueno, Nintendo beti hor dago eta PC-na aztu inberke dira, hortaz. Bueno, emulatzaia da, baina... Demoak aritz. Hori da, Hore beste mundu bat hartzen gara, bai. Baina, bueno, esan nahi nuena da. Nik uste, esan dezuten bezala, kontsolak dia simpletasunan bila dihoaztenak. Simpletasuna zan nahi dut zehan zentzuan, zuk esertzen zea eta jolasan ibiltzerako aldan pausuri gutxiena ematera, komplikazio gutxiena. Horrek ordea kontraprestazioa dauka, eta da, PC-ak zeltasun hori dauka, gehiago inbar dituzula, baina flexibilidade handiago amateizu, adibidez, modak dauzkatzu, gauza personalizatu ditzazketzu, periferikoen mundua PC-en askoz handiagoa da. Hortaz, azken finean da, zeuk ikusi behar dezu, ze puntutaraina nahon prezio hori, komplikazioaren prezioa ordaintzeko. Bai, ez da hori bakarrik, nik uste dala, eta zieran esan dozu, da, norbere kontekstua. Hori da baitare. PC-a, nik zergatik PC-a, ni PC-a. Zergatik, daukatelako Steamen kristonetako liburutegia, azteko. Steam, GOG eta Danian. Daukat, joku pila bat ibiltzeko. Gainera, ni biltzen naizen jokua PC-ko jokuak izan die beti. Elder Scrolls guztiak 500.000 modekin. Batzuk instalau lezke konsoletan, baina nik ere abiltzen dituzten danak, ez dut uste. Gero, DOSBox be, tope, zen ni beti lehendik, ibili izan naiz, aventura grafikotan pila bat, eta gaur egun be, Scum VM, DOSBoxeko jokuak sarrak ez, Dune eta honedanak beti ibili izan ditut, eta gero, estrategiako jokuak be, pila bat, erosoagoa diela ordenagailuan ez, ez dakite Crusader Kings eta honedanak. Eta gero gaur egun be, ez dakite, txuk esan da, txusek esan da, oin esklusibotasunik ez dagola, nire ikentzen doz ja, ez, gogu eukitzeko Play boss bat. A ber, eukiko neba, baina diru hori ordein duta igual ez. Hori da. Eta gero jende asko esan doz, erosi Switch bat, ez, eta dala merkiagoa Steam Decka baino. Nire kasuan ez, nik erosten bodi ditut Switcheko 4 boss joku, ja berdintzen dut, ero pasatzen. Hori bez, bi deirugaz bai, Bai, eta nire kasuan, pertsona batek ez daukana Steamen ia esebez, igual asko merezidota Switch batek. Baina niri ez. Hori izan nahi dut, ez? Nintendo gainera presioak ez ditu inoiz gesten. Oda, urtea pasata jolasak garezi zeitzea dute. Baina ulertzen dut asko, zergatik pertsona batek erabiliko daben kontsola bat asko hobeto. Gero, niri ere gertatzen zai gauza bat, naiz eta gaur egun bilduma ederra auki, kontsola bat irtetzen denean azkenean jolas gitxi dituzu. Eta ematen du kontrakoa da, baina jolas gitxi eukitzeak fokalizatzen za. Zer batutan gertatzen zait, Xboxean, pizten dut Xboxa, eta zertara jokatzen dut, dakot? Ez dakit, 200 piko joku uste dut. Bai, batez begin pasagat. Efecto Netflix, hori da efecto Netflix, ez? Guztiz. Denbora gehiago aukeratzen. Amaitzen dut Destiny jokatzen, zergatik, badakit lagunak dauzelako, eta ez dakit zer, eta azkenean beti, eta nago pizkan daskatuta, bakarrik Destinyra jokatzen, zen ez dakit jazen bat ordu dara matzan sartuta berton. Baina... Itzuli behar gara, eta hau da auto bat, gero nire errua da, baina itzuli behar gara Sea of Thieves era, Hori, adide, bai, horri buruz komentatu nahi nuen gauza, zen PC-an nik somatu dudana izan da, hori, bateratzen direnean kontsolako jokalariak eta PC-ko jokalariak, arazoak. Ez du berezeri, arazoak esango da. Bakin hondizoa zen, eta hor arrazoia emate izut, eta esan izut, inbiria daukadalak kontsolei, PC-ko jokalari zea izanik, sutsua izanik, ze txiterrena, trampatiena, gaitz oso larria da PC-en dagona. Eta bai, programa badaude zaiatzen dianak ekibiten, trampati hoiena, baina konsoletan badaude, baina askoz gutxiago dira. Eta bakit ez jolasetara ondo pasatzera juten zehala eta ez konpetitzera, baina momentuat iristen da non zenbait jolasetan guztiz esperientzia apurtzen dizuna. Gure taldeari gertatu zitzaion Sea of Thievesekin, ireki zutenean PC-entzako,
bilakatu zen jolas superaspergarria. Zen azkenan denbora behar duzu zure itxasuntzia prestatzeko, eta beti prestatzen zenuen zure itxasuntzia, eta justo, hasi baino lehen, taka, lurrera. Eta gero, respawn egiterakoan, berrizil. Halako 4 edo 5 egun egin genuen, eta guztiok irten ginen. Guztiok. Eta ero baitara, inbiria mate itena da, kontsolan aldetik, da, normalean jolasak, kontsolarako hobeto ateratzen dira errendimenduz ez izango, baina optimizatuta. Azken finean konsolak hardware bakarra daukate, kontsola guztia berdina dira. Tordun soilik espezifikazio konkretu batzutarako optimizatu. Apple efektua, ez? Hori da. Aldiz PC da, Android efektua, hau da, 1000 komponente ezberdin daude, sistema operatibo desberdinak, kaos absolutua da. Orduan, alde hortatik optimizazioak PC-en beti normalean okerrabak izaten dira. Baina beste aldetik, PC-an jolas bat, adibidez, partxerik edo ezbaldin badoka, moz komunitatea deko konponentzan duena. Hori ere, niretzat hori arazoa da, epe luzean, zen jasotzen dituzue jolasak optimizatu gabe. Eta zuk azkenan ordaintzen ari zara produktu berdinegatik. Pizkat merkeagoa, ados. Online ez duzu erosi behar, ados. Baina jasotzen duzu produktua txarragoa da. Edo ez, ezta, depende. Azkenean, jolasaren arabera, baina ulerten dira zuen. Bai, adibidez, Elden Ring ez da, zelako arazoak dauzen PC-en, konsolatan bai, baina PC noioko gehiago. Eta ezin da, garatzaile gaitxik besterik parik. Eta Elden Ring ez da indie bat, ez dekala denborarik edo aurrekonturik jartzeko. Baina, beste jolas batzutan baitare, mod komunitateak egiten dizuna jolasaren bizitzea asko luzatu. Eta jolas bat, konsoletan guzti zilda dagona, PC-en oraindik bizitza oso ona dauka. Adibidez, leno jarritena ez, Flight Simulatorrena leno aipatu dugu, baina Flight Simulator PC-en eta konsoletan guztiz diferentia da soilik horregatik. Mod komunitateak eta Flight Simulator aurrera ateratzen du, berak. Eta salmentak daude, mod, dirua kostatzen dian modak, direktuki garatzaiek esateutek Xbox erat ezin dutela eman, ze komplexua gia dalako zeitea, pasatzea. Orduan, konsoletan askotan hori galtzen dezu ez, ofizialki egin da ez dauden eduki hori ez daukazula. Eta pena bat da. Proposamen bat egiten dut, nik uste dut ez dugula eztabaida bukatu, ez? Oraindik asko dago garatzeko. Beste egun batean jarraitzea, gola iztea honekin, nik uste dut interesgarri izan dela, eta, ondo baderitzozue, agurtzea saioa urrengo sasoira arte, urrengo denboraldira arte, eta hau egiten baldin badago urrengo denboraldi baino lehenago kapitulu berezi batean, edo urrengo batean egin baita, nire gaitik perfecto, ez dakit zuek ados adeten. Bai, nik ez duzan ezer, zepetxo jarraitxuko momentu, Nahi baldin badozu, egin genke, agurtzen dugu, eta akordatu, gogoratu, Twitchen garela zuzenian, orduan jarraitu genke. Nahi baduzun agur neutro bat ingo dugu, Damian, eta hori ebeiko dut, hori moztuko dut, eta horretxe listo. Osa, bota agurte neutro bat, besterik parik. Bale, ados baldin bazarete, hemen lagatzen dugu, eta urrengo dendualaldian, gurekin egongo esatelakoan, nire aldetik agur, mutiak. Agur. Agur, eskerrik asko. Agur. Ondo pasau da. Eta bai, ja... Hau ja jarraitu zakeu. Twitchen zaudeten hain jarratzen dugu. Hori da. Hori petxo tengo momentu lasikera batetik, besteri parik aurrera garraitxu da. Bai, niri egia esateko ez da bai dago asko gustatzen jeta zen, azkenan ikusten duzu zelako perfil ezberdinak dozen, ezta? Eta, bakoitzak bere bilbideako, azkenan, pena bat eman ditzen, azkenan ni bakarrik esan dut non hasi nahi zen. Bai, nik uste dut, aritz gero joan da. Ez que gauza raro gertatu zait, txusek eta landergetziaten entzuten, baina Damian bai, eta haber ze ikutueten orain. Ez, txus hasi da komentatzen hori, ez? Konsoletako Gauntlet, eta gero esan duzu... Nik guztia entzuten. Bale. Eta gero norain hori txisa, txus, nik uste dut pizka prozesoa. Nik uste, eta ez dudana esan da ere, nire biztan zehar ere PC-an jokalari hutsa izan nahi zela hori. Dirurik ez neukanean, azkenean
kopia digitalak lortzen dituen. Ikasleak zarenean, hori da. Ikaslea zarenean, gurasoi eskatu ordenagailua ikasteko behar dut, noski baietz. Gero, Jedi Outcast eta horiek. Hori da. Jedi Outcast. Jolasteko. Baina azkenean da, esperientzia. Ze kontsolak dauka Jedi Outcast? Seguro daukala. Jedi Outcast dago Switchean, Xboxean ere... Xboxen egon gozan bere gara izan da, ni badekot, Xbox kopizia badekot. Zen, garai horretan, PC-entzako jolas batzuk justu, Xbox hartu hasi zenean, hori Segako jolas asko jasotzen zituen, eta gero LucasArts eta beste batenak ere hartzen zituen ia guztiak. Eta nahiko ondo, Simpson Hit and Run adibidez badeko, bere garaian izan zela kriston jolasona, eta hori... Ze konsola izan dituzuzuk? Baina bizitzan zehar, ez? Gero oinbukaeran erosita, baizik eta erabili dituzunak. Erabili ditudanak, momentuan, Game Boya, gero NES, Mega Drive, Play bat, Play B, gero egon zen tarte bat zer gabe, gero Xbox 360, eta 360 barkatu. Bai. Eta gero ja Xboxean gelditu naz. Bueno. Ez que esperientzia aldetik ez doko, eta gainero esango dut, piperos da zer, baina etzat esklusiboak, oin pilerok esaten digute, zen manduak pilagaz doazen ez, Xboxoak pileroa gara, tu. Ez da gainik hori, Ez. Bai. Bideo batez, Xboxen mandoan hori dagoela, ez teki, baina amaitxuen dire, agortuen dire besteri parik. Antza denez, Microsoftek ez teko. Irakurri bet. Zela, konta hori? Ez dagoela binterik. Ez dagoela. Europan batez bedin joi ganera. Jo, ni neban honek noiz aldatuko, 360ko bat erabiltzen dut. Jo, hartzen duzu berria, eta hasieran duzu, ia berdina da, gero, hartzen duzu Xbox hori zu dekosuna, ez que esperientzia guztiz ezberdina da. Ez, eta gainera hau dago oso gaizkiz, kaja ikutzen dut eta itzaltzen dut, eta nekoan ja asmoa alde banean erosteko bat. Pantzadan ez jazta salto bizitan ez dauz, eta berak deko ez da, Xbox Design Lab deki hor zure mandoa personalizetako da hor, beia maitzen da bizela, edo... Bai, gainera... PP-arena oso geski dago, baina konsolena okerrago dago, Ze PlayStation 5 bat erostea odisea bat da, eta ateratzen denean 900 eurotan daude, baina... Begia, nik hori ja beste gauza da zen. Azkenan, nik ulertuko nuke, Xbox, Play Bost erostekotan, badaukat kriston katalogoa. Eta jendeak erabiltzen du PS4 Pro bat bezala. Kendute Demon Souls ez da besterik. Bai, Ratchet. Ratchet and Clank, hori da bakarra. Baina besterik... Ez dago Spidermanen bat egin da... Gusto PlayStation laurako bedagoela... Hori, backport egin zuten. Gaur egun... Berriro joanga, nik uste dut Lander, zu komentatu behar zula aritzen. Bai, ados. A ver, asiera da bidea. Ni nesagaz ez nintzen, numetan. Kogaratu benaz ez ja, oso txiki zen nintzen. Super Mario Bros. Hiru kitxe bendun, hori zela nire lehenengo jokue. Eta gero Nintendo salia tope, Nintendo 64, GameCube ekin egan bai, Wii noan eukin, baina pasezan etxetik. Eta denbora luze bat egon zen. Eta gero PlayStation 3 pasen nintzen, ez dakit zegaitzik egiz izan. Ja, Wii-ek ez dakit txiki geratzea jaten edo. Ez dakit, eta PlayStation 3 gazibil nintzen urte nahi kotxu. Eta gero PC topera. Ja, ez dut eukin beste kontsolarik etxien, lagunena igual noiz ipenien, baina beste eriparik. PC-en topera. Damian zeu? Ni hazen nintzen, haitxan lanian, Prince of Persia, lehengoa, Paratrooper, TD, Test Drive izango zala, lehengoa, baina en plan 8 koloretan dagoela, lehengo horrekin, eta gero pilo gustatzen gaten, Osea, aipatzekoa da. Eta gero lagunen etxetan, Nesaren klon bat ez da gizan, baina uste Nesa zala. Nik nire ekitzen Nesa, nik NASA bat eukitzena, baina bai. Ez que no seguro Nesa zanik, hori da. Baina lagun baten etxean, ordu pilo bat, eta gero ja Game Boy ja eukine ban. Eta gero beste lagun baten etxean, berriro Nintendo 64 pilo bat, baina sortu urtekin, esan zozten, mekanografia ikasten baneban, ordenagailuak hartuko nebala. Baina ordenagailuakin, aventura grafikak eta sierrako joko guztiak, eta tope.
horrekin tope, eta nik uste dut hortik beti ordenagailua, beti, eta, bueno, noizean behin hori, lagunen etxian eta ez dakize, baina ja PlayStation garai hori eta bapes. Osea, jolasten noan jokutara, igual Resident Evil, incluso originalekin emulatuta eta hola, baina batez ere PC-ko jokua. Orduan, claro, esklusibotara didezoen PlayStation laukoak eta bai eukin eban gogua jolasteko, baina gero naiz izan gai telebistan jolasteko. Ni oso ordenadorekoa naiz. Orduan, claro, nire trajektoria guztia da PC-rua. Eta Steam Deckak eskatzia nahi dut, eta horrik emoten doz bildurra, ez daukat oiturari, bez? Jolasteko ordenagailetik kanpo. Bueno, agintietara bitxuti azkenien, oinoko hor sabez. Agintera, lehengo aldiz jolastu nuen agintiekin, izan zen, bueno, txikitan Game Boy eta hori dana, baina bestela, Master System biben, lehenguzu batek eukizaban, eta asko jolastu ginen. Eta agintiakin Dark Souls. Lehenengo joko, oindala urte bete. Super erraz. Serio, bai. Ondo, ikasteko potente. Bai. Lekzio... Bueno, pentsete esan bierda, Dark Soulsek ez dukola, igual, kombinazio askori botoiena, hori bai esan bierda. Ez, baina, zenbat aldiz hil, hola, baina ez izatea gaiti gai, joysticka mobitzeko ganoraz. Bai, exagerau. Osa, izango zu hau, baina hau jolazten da, eta hau atzeratu da, hola, benetan. Inbianean streamingean. Asi eran, bai. Eta aritzuk, ze? Bani, lehenengo kontsola, lehenguzuan etxean ibiltzen itzan, baina ez nahi zagoratzen ze kontsola zan, da ez da ze jolaz ere. Jode. Orduan hori paso egiten deu. Zarra, Bueno, 33 urte, ez nahi zen zarra. Bueno, bai, zarra naiz, baina ez... Zue baina... Relatiboak izarra eta gaztea, bai. Ez, baina ez da altzen erratibik zik, eta momentuan ere ez nakin ze kontsola zan. Baina, bueno, gero Game Boya izanun, lehenengo kontsola, Pokemon Red, ni hortan engantzatu nintzen. Eta ero, Pokemon Red, bueno, Pokemon da gero, osabak zaukan ordenagailu bat. Eta juntatzen ginen igandetan eta, bueno, baserrian, alboan dauka, etxea, osabak, eta han ordenagailu bat zegoen, azpeitiko lehenengoetakoa izango zen. Eta goratzen naiz, bueno, gemera untzezatzen duzutenok, eta entzuten nahi bada urtzi odreozola, nire lehenguzua da. Eta biok, agoratzen naiz ibiltzen ginela han, ordenagailuan Quake instalauta etorri zen, Quake mitikoa. Eta, karo, guretza zen, shooter bat, pasada bat, osea, grafiko egin da. Eta horren gantzatu nintzen ordenailura, gero etxera ordenailua ekarri izan, eta horra zinitzen pixkat ordenailua munduan sartzen. Lehen jolaza izan zen industriant, alako estrategia jolas bat, industria eta transporteko jolas bat gestiokoa. Eta hori eta gero izan itun kontsola izan zian PlayStation lelena baino txikia, nola zen, PS1 o... Slim. PS1, esaten zen. Slim zan bigarrena igual. Bai, PS2 Slim, lehenengoa zen PS1. PSX, PS1. PSX potoloa zen. PS1 abilintzan, hor markatu ninduna Gran Turismo 2 izan zen. Golaz bat izan zala epoka bat, markatu zuna. Eta ero PS1 ja sartzen izanean, eta PlayStation 2 zatorrenean, justu gabonetako, bueno, betiko ez, gabon aurretik etortzen dian xaue jostailuak eta horretan, supermerkatu uste Carrefour holakoaz, bueno, ez diute batzen, Carrefour izatati, baina ustetan goaz zala, eta derrepente kontsola bat zatorren, ez nuna ezautzen ez zerre, baina Xbox ipintzen zuna, eta espezifikazioak eta bueno, irakortzen jardun nintzen, pixa PC mundua eta ezautzen nun, baina, esan nun, ostia, espezifikazio bastante potente dauzka. Eta Xboxa hartu nun lehenengoa, poste naiz, jolaz zeurenik, nire jolaz guztokoena kontsola hartakoa da, Jet Set Radio feature, berez Dreamcastekoa dala uste, baina Xboxen atera zuten, niretza jolaz hori da, beste zerbait, kulturalki nahi hor, ez da, igual baita ere adina eze tokatu zitzea, baina inflexio puntu bat izan zen.
Ba, ez da, kuriosoa, zezugan erazala, pesolako manga sali eta eritz, orduen, Hori neko da, ez naiz kurioso da. manga zalea, ez naiz Japonia zalea, baina arek zaukan rollo urbano, musika ezberdinatzea, ez dakit, markatu nindun jolas horrek asko. Eta gero, bueno, Xboxakin jarraitzea pentsatu nuen, 360 eukinitun 3 kontsola izalezke. Bueno, nik uste estatistika eraztun gorriena nik igotzen. Eraztun gorria, bai, Modu ustiai ateta ez zitzen hola, baina nik estatistika egoiten nula, ze pasadat izan zen. Eta, bueno, ja Xbox 360 amaitzen nahi zitzaitenean, ja PC-era pasatu nintzen. Eta ero izan ditut kontsola batzuk, ez? PSP-a eta Nintendo 3DS-a. Eta, baina, bueno, PC-ekin geratzen naiz. Baitaren nire lana eta ikasketatik eta PC asko erabiltzen dut, hortaz oso eroso sentitzen naiz. Eta baitaren ni gustatzen zaizkiten jolas gehienak edo PC-koa dira. Normalean simulazioa eta hori PC-en dago. Oso nitxoko jolasa dianez PC-en egoten dira. Eta, bueno, kontsolak, ba, bueno, ez dakit, PlayStation 5 igual erosiko nuke, bueno, prezioa dagoenakin ez da inolaz ere. Switcha, bueno, etxean dago, arreba dauka Switcha, beraz. Baina, bueno, emulatzaietik demoa poratuz hil naiteke. Baina, bueno, neko gustura nago, kontsolena egunero gainera gutxeago tiratze ditez, Game Passatik Xboxeko katalogo oso daukat, PlayStation, bai, urte pare bat atzerago ateratzen du, beranduago, baina kasi esklusibo guztiak ari da kartzen, eta Nintendo emulatu laizketzu, ba, ez dakit. Gehatzen naiz, zeagabe. Bai, nik uste Landerrek esan du lehen, ez da? Azkenean PC-arekin niaia danak guztiak. Bai, nik uste PC-era pasen nintzela adibidez, emulatzaile gaitxik, ez? Antxine, bai, oinoko mi nintzela Nintendo 64ko emulatzaile eukitzen eban. Sakarai hartan beha kontsolek utzinan etxien, ez? Baina beste leku baten jolasteko hori aukeri ebe. Eta nik uste hor konturatu nintzela, ba, si. Ez que denetan aldo jolastu orduen apurka-apurke horra pasetan ez nintzen, ez? Egia, txusek ezaten duna, ez? PC-ekin igual faltan botatzen dana da, botoi behar zakatu eta jazta jolasa badabil. Eta ere gaur egun, barkatu. Ez esan. Eta gaur egun ja Steam Deckarekin ja datorla pakete bat bezala salduta eta ja abiarazten duzu agertzen zaizu. Horrek esekutu behar dira, Bai. Usten eban... Gertatzen dara da, bai. Gertatzen dara Steam Deckak hori garatu bia, bai, oraindik, ez? Osa, da, jokuak doitzi automatikoki, inkluso zuk egindako ikutuak gordetzia, eta orduan zuki sartzen zanean kontsola, txusek izan dagoena, kontsola piztu, joku aukeratu eta jolastu. Batzuk bai ezin du, baina danak ez, eta hori, hau Deck Verify dekien joku asko gehizenak ondo doaz, baina bat ematzek badeko katzen bat, edo igual zuzer konfigure bizu. 2 segunduko guzia dela, baina ez da plug and play, ez da kasu da natan. Batzutan bai, bestatzutan ez. Orduan, hori ja baloretakoa da, ez? Osa, espaduzun hori gure Steam Decka sartun, ze tokengo datzu. A ber, eta nik alde batetik Steam Decka erostekotan nago, ez pentsa, zen azkenan, ordenagailu bat da, baina kontsola desala nik ere Steamen dekot ez dakitzen bat jolas, urteak dara matzat erosi gabe, baina azkenan daukator jolas pillo, ja dorrea ez daukat konektatuta bez, baina jolasak ditutor, eta eta noiz benka gustatzen ja, eta Warcraft 3 bat jolastie... Aukera ona. Bai, azkenan hori da, ez da? Eta niretzako... Beti itzultzen zaren jokuak, ez? Bai, badaude jolas batzuk, hori, berdin dio, niretzako azkenan Sonic bat, Mega Drive badaukat, nik uste niretxe guztietan dagoela Mega Drive bat, niretxe guztietan, multipropietario banaiz bezala. Baina, orain dela 5-6 urte, ez zegoen hain erokeria retroagatik, nik ez dakit zagatik, eta Mega Drive bat hartu nuen 20 eurotatik. Bat etxien eta beste bat nire gurasun etxean. Etxe bakoitzaren Sonic bat. Hartzen duzu pub. Betiko musika entzuteko eta ez dakit. Eta zirazki dago, zukaritza esan duzuna. Txikitako gauza bat hori, zen nigo garatzen dut pizterakoan, hori, entzuterakoan,
baina, zer da, ahotsa. Serotonina. Bai, topera. Segari beti zatiot, favorez Jet Set Radio Future atera remaster. Bai, ez da. 200 euron jartzen bazute, erosingoe 200 euron. Ez zait importa dirua. Eskerra besti dauela, Aritz? Baina, hau barriz edabizena ditzen zelan da, Bomb Rush... Bai, baina, egia da, estilo berdina da, kompositore berdina da, baino... Baina ez da berdina. Nire guzti, ni pila erakartzen ez dakitxe gero zelan egongo da, Eta ganera, fedideko esatela, ze tipoa honek karina hori tximen, Lethal League, ditzen joku batzuk Lethal League, eta oso ondo da, sorduen ja fedideko esatea, así que ya. Neri, antzekoa gertatzen jatan Wipeoutarekin, pilo gustatzen zaitu Wipeout, hori play batekoa gustatzen zaitan pilo, eta gaur egun irtetzen diren guztiak, ordenagailentzako edo kontrolentzako, pizkat kutsu badekotenak erosten ditut. Bai, Redoubt oso ondo dago, baina ez da Wipeout. Ez dakiz, zer fantaiakon. Zeba hor, zer... Eta ni uste hori, txikitako gauza, serotonina, edo nahi duzu mandoa hartu, eta... Ez dakit. Etxeko gauza hori berri sentitze ez da. Gran Turismo biakine gertatu zait. Gran Turismo asko probatu ditut, Forza asko probatu ditut. Gran Turismo biak eskaini ziano, eman zian hori, inorrez nahi dizten. Baina, bueno. Alare, azkenengo urteotan... Epoka markatu dutenak, orduan. Baina, barriro jolastu ezkero bigarrenera hori sentitzizu, bai? Bai. Claro, eskenik ez da... Grafikoak, ja ikusten dira, hostia. Nik uste, askotan oroimena da gehiago benetako sensazioa. Baina gaur egun ez alzaizue gertatu igual jolas batekin, gaur egungo batek, hartzen duzula eta alako zirrara sortaratzen dizuena? Zer, niri azkenen urteotan bai gertatu zait. Gainera espero ez nuen batekin. Forza laurekin, hori, lehenengo partida, lehenengo zatia, justo hasi baino lehen, dago mini jolas bat hori agertzen direla kotxe batzuk eta lehenengo Forza zen, Forza Horizon 4, eta barrez hasi nintzen. Baina barrezka en plan de baina, zero querida hau, ez nuen espero inondik inora, ezta? Eta alakoak, nik uste horrek dauka bideo jolasak ere, eta horretarako netzako berdin zaitzen PC-a edo, zeo zer hori. Erakartzen badizu ja ondo dago sartuta derua. Ez dakizu, azkenean oso gauza pertsona da. Bai. Osa, beti da erolako jokoak, Ne hola jolas bat zein ditena, azken aldian igual espero ez, eta derrepente engantxa da inkreiblea eta zea, Vampire Survivals, eta da gaur egungo ibiltzen ez beti grafiko horrena eta zea, alderantziko. Jolasa ultra simplea, errendimentu ze ondo ez dijoa, ze CPU tiratzen dugu eta momentu bat egizten da ezin dula gehiago. Ez dakit, zerbait dauka, gogoratzei pixka Castlevania Symphony of the Night, eta estilo hori, eta zea, eta buah. Baina, bueno, igual nostalgikoa egia ja bai jartzen. Bai. Momentu bat egizten. Jolaztu dozu Supraland. Dagona gratis. Epiken. Probatu hori. Oin esan, txuz. Ez daukat epikik. Bere... Ja, ulertzen dut, politika gai, nik beba dauka lagun batzuk ez. Baina, bueno, gratis emoten doelako, nik estimen jolazten dut, Ez baina, gratis horren atzetik badago garatzailentzako... Nik uste hori epe luzera alde batetik ezin da mantendu, eta gero kalte handia egiten ari diola industria. Hori igual programa batian komentatu lehi. Bai. Horrek badauka, dinot. Zen leku ezberdin askotatik begiatu daiteke. Ez da urte ziren hor datubek eta zenbat ordetzen esan garatzaile honeri, ez? Epiken euren jokuek doan eskantziarren, eta nahiko gitziz eta esan orokorrien, gero, ez dakitz. Hori bai, kalte ditzen dabela horregaz zabat eitzi dut, ados nau. 14 zentimo baino gitziago uste dut zela kobratzen zutela kopia bakoitzegatik. Bai, jokuna da berazan, baina batzuko oso gitzi, bai, Dutxagarrez esan. Por cierto, gidoian jarriet eta azkeneko galdera da. Orain aigea, hitz egiten, konsolak eta PC-en arteko guda hori, ez? Etorkizunean, debatea besteat izango, plataforma fizikoak, hau da, bai konsola gehi PC, eta lainoa. Uste zute lainoa iritsiko ala ordezkatzera?
puntu baten imaginetu baietz, baina... Ba, baina lainoan irabazi dagena... Video on demand. Baina irabazi dagenen erustez hori gerra, izan da segregazioak, ez? Erak enpresak fortzatu dagena. Ez eskenean, lehen bazeren hainbat zerbitzu, GeForce Now bezala, ematen zotzuela, ordenagailu baten virtualizazio erabiltzeko aukera, streamingean, eta orduan, zu daukuzu Steam, daukazu GOG, daukuzu, ez? Xboxeko zela Game Passa, eta instalatu zein joku horrek, eta esan zeben, ez, nire jokua bakarrik plataforma honetan, eta nirea bakarrik hemen, eta benetan hori, osea, niretzat ez da justua, ez da bidezkoa, eskenean dezuk erositako jokuak, eta baldin badukuz aukera, erabiltzeko ordenagailu bat virtuala ero fisikoa, eukidozu aukera zure programak erabiltzeko, ez? Lan pixka trampa badala, esaten dut, mugatzen, azkenean, nahiz eta digitala izan, mugatzen dugu diruagatik nahi dugun bezala. Zenbat kostatzen du garapen bat, ez da? Eta nondik jasotzen da dirua? Zenbat kostatzen du bideojolas bat? Ba, beniz. Egia da, beti ere gastuak gora dijustela, hori argi dago, baina irabaziak ere gora dijuste. Oindala 10 urte gutxiago irabazten zan bideojoko batez, bataz besteko hain naiz, Gertatzen dena da, arrisko handia daukazula. Inbertzio handia egiten mazu, eta gutxi saltzen mazu, kriston zuloa da. Irabazi gehienak enpresa handizentzako doaz gaur egun beti. Osa, ja argitaletxe handize dauz, eta zuk zeuk zure kaboz joku eta gitaratxe imposibilia. Espadan sorte asko eta alako Kickstarter bat kasualidades atara... Baina bestela beti egongo zara handi baten aterpien. Bai, gaur irabazi danak arek. Bat ez bazu egiten. Hori da. Bai, orain jendea zeren noren atzetik doaz? Xboxen atzetik, zergatik. Game Passak ordaintzen dizu garapena. Puntu. Eta niretzako, nik sartuko dut eta aterako dut nahi dudanean. Eta niretzako egiten duzu, zenbat kostatzen du? 2 milioi euro, tori, pum, jazta. Amaitute. Bueno, beraz, hori... Esan. Bai, hori Phil Spencerrek esan zuen, daukatela, osea, barrutik dekotela, movida bat kristona zen, ez dakite nola, osea, zenbat diru gastatzen ari diren. Hainbeste modelo ezberdin daukatela. Bai. Egiz izan hor, kriston mundu, bazkinen epikena komentu dugune bezentzu baten hori izan, ez? Askori, segaratzea askori, jokuen garapena hortan dutzen ziela. Ja, ze puntutan arte ez dakizuz, batxori miseri bedez, atxori gehiago, adibidez, Borderlands, ez da, urte zala hor erdi esklusibo, suposatzen da, garapenerako diru hortik urte zala adibidez, ez dakit. Hori bada negozizoa hartu biara dena. Bai. Eta gaur egun, nik uste, gaur aldaketarik handiena, zineman gertatu dena ere antzekoa da, ez da? Gaur egun takilleruenak zenbat dira, Marvel eta hoiek, eta ikusten dituzu pelikulak eta Marvelenak hartzen dituzu orain dela 10-15 urtetakoak eta gaur egunekoak, ia guztiak dira berdinak, kolore berdinak, filtro berdinak, ez da guztie berdinak, zergatik, azkenan inbertsio handia da, produktu bat, eta saltzen duen produktu bat ateratzen dut. Punto. Baina, sinema serieak handute. Gaur egun seriek, serie asko produkzio ekonomikoki eta bestela, ze aldetik, logistika aldetik gehiago daukate, indarra handiago, pelikula garrantzitsu batzu baina. Bai, nik esango nuke beste merkatu bat dela, eta nik uste bideojolasetan ere, halakoa zer gertatzen ari da, ez da, bueltatzen hori GeForce Nowren modelora, hori lehen, osea, agertu zen bere garaian, legalki zirrikitu bat topatu zuen, zirrikitu hori kendu egin zioten, eta orain bueltatzen ari da, cloudari. Cloudera joango gara, bai ez edo zenbat. Nik nire zelantza dokat, baina hor beste merkatu bat dago. Osea, lehen kontsola edo PC zure etxena edo zure hori zenukan kontsola bakarra gaur egun aukera gehiago dago. Honena, nik uste guretzako. Alde batetik. Hori bai, ea zenbat arriskatzen diren, gero garatzaileak, produktoreak, eta, osea... Nik uste momentuz ez daula infrastruktura zarean, neko hori. Eta epe motzean ere ez dut ikusten egongo dut. Hori, dau oso baldintzatuta azken batien. Egomitzara oso urbil, zerbitzaritzetatik, egubizok izan konexioa bestie. Gaur egun hori, ez da guztio merezido. Batxutan ondo da, ez jokunara bera bai.
zelako irudizideko, da zenbat aldatzen da, eta streama. Begaritzen, lehen hitz egin duzu Destiny adibidez, ea zelan nola mandoak pisatzen zuen, ezta? Eta armaren sentsazio hori. Nik uste hori cloud batean ez dela egiten. Eta saiatu naz, gabaz jokatzen, gaueko igual ordubietan edo iruretan ea cloud joten zen, eta ez da berdina. Forzan adibidez, nik uste, osea, gure etxetik hurbilen dagoen data centerra Madrilen izango dela, eta gabaz, gainera Euskaltel gabaz oso trafiko gitzi daukat, zeren horretan ere begiratu nuena non eta noiz eukin netzakeen konexiorik onena, eta hala ere, Cloudean, niretzako gaur, ez, eta gainera azkenean HTTP atzetik zoa ez. Eta HTTP badakigu zelako gauze dago. Ba, ez dakit, hemen utziko dugu, ja, 8 dialako. Bai, nik uste dute ordu gana da. Bai. Bueno, hori PC de kontxolak. PC de Bakoitza hartu dezala guztoko naduna. Hori da. Ba, eta momentua, ez, bakoitzan. Eta igual pertsona bate dauka faseak, momentuak, eta... Guztiz. Argi daukadana fanatismoa txarra dela. Eta alako jendea nik behintzat nirekin ez dut nahi. Berdin zaitek Xbox, konsolero, edo Playkoa, edo Nintendo. Bai. Hoizea. Ba, hola, txamaitzen dugu nahi baduzuen. Osondo, gazteak. Eskerrik asko. Placer bat. Bai. Neuria, gure zunien. Eta entzuli bai. Eskerrik asko, eta hurren arte. Engo dugu jokan bereziren ba, seguro. Hori da. Vale, ba, abisau, Hori da. Topatuko du moduren bat egiteko. Hori da. Osondo. Bai. Hale ba. Aritz zororatzeko beti denbora dago. Hale ba. Ondo bile, venga. Ondo segi, bai.